Bueno, oingoz lasaia. Lanen ibili gea goizeko 6etatik 9 arte, gutxi gora bera, eta oin elurra ido, baino ondo ibili daike kotxeakin da lasaia. Bota do, baino nahiko segidoa ido botatzen, da ez du bapatean botatzen da, orduan denbora ematen du garbitzeko eta lan haiteko. She say don't give a say your soul away, 'cause all that you have is your soul. Don't be tempted. Bai, otsail osoa ibili gean hor egonen batzutan izan gendun deskantxoa, baino horri ibili gean jota fuego garbitzen zati hori, kantidade asko botazun da hori gaina derrepente botatzen zuen da bai, fuerte. I was a pretty young girl once.